Kaixo, orain, ekaitza ipuina irakurriko dugu, baina ipuina irakurri ahal izateko atea jo behar dugu, ikusteko ea ipuinean bizi diren pertsonaiak pasatzen uzten diguten. Ea ba. 1. Bi. Azkena, venga. 3. Egunon, haurrok. Gaur goizean ez gara kanpora irtengo kirola egitera. Euria ari du goian behean. Gaur, dantza egingo dugu. Eta pozik jarri ziren haur guztiak. Aupa, aupa! Hasi aurretik, kirola eta dantza egiteko oinetakoa jantziko ditugu. Haurrak urduri daude. Eta pixka eta astoratzen hasi dira. Kontzentratzeko beroketa ariketak egingo ditugu. Besoak luzatuko ditugu. Eta arnasa hartuko dugu. Eta txio-txiok esan zuen. Andereño, ni badakit dantza egiten. Ea bat, txio-txio. Erakutsi nola egiten duzun dantza. Badakit hankapuntetan dantza egiten. Beltxargaren aintziran bezala. Baina besteek esan zioten. Horrela ez da dantza egiten. Eta ze jantzi da hori. Bakoitzak bere moduan egiten du dantza. Eta denok izango duzute aukera dantza egiteko. Orain, zure txanda, Jeix. Nik badakit. Dantza egiteko ipurdiari eragin behar zaio. Honela! Eta Jeix ipurdia mugitzen dantzatzen hasi zen. Orain ni, Andereño, ni. Baina, txio, triste sentitu zen. Izar, orain zure txanda. Dantza egiteko besoak eta hankak mugitu behar dira. Eta Izar, besoak eta hankak mugituz, dantzatzen hasi zen. Ni, Andereño, ni, orain ni eskatzen zuten besteak. Hurrengoa, dantza egiteko oso altu egin behar da jauzi. Denak geroz eta urduriago zeuden, eta kanpoan geroz eta euri gehiago zegoen. Hau zalaparta, pentsatu zuen Andereñoak. Apur bat etxita zegoen haurren suhartasunaren aurrean. Hirunaka dantzatzen, binaka, xalala, riki, atean dantza daun, eta korroan dantzatzen zuten. Geldi, haurrak, geldi! Ikusi alduzute txio-txio? Non dago txio-txioa? Ez dago? Ez dago, euria baino, gauza hoberik barruak lasaitzeko, pentsatu du Andereñoak. Eta kanpoan zegoen txio-txio. Ados haurrak, gaur dantza linbrea landuko dugu, esan zuen Andereñoak. Baita ni ere, guazen denak! Eta denak kanpora atera ziren, txio-txiorekin, euripean dantza egitera. Bakoitzak nahi duen moduan egiten du dantza, pentsatu zuen txio-txiok. Binaka, korroan, besoak mugituz. Eta hala bazan edo ez bazan, euria. Aitona bizar zuria, kalera irtetera, txapela, bustia.